baserriko babesa utzi zuen Mikelek ardiak mendian gora eramateko. Ara heltzeko, lamia eder batek bere ilemataza luzea apaintzen zuen, urrezko orrazi distiratsuaz. Gauaren iluntasunak harrapatu orduko, sabelean dudan aurraren izena asmatu beharko duzu. Aitor deituko diozu. Lamia ederrura arrizko zubi bihurtu zen, eta Mikelek bere ardiak mendian gora eraman ahal izan zituen. Lamiaren sabeletik jaiotako ume hark, zazpi semealaba izan zituela, eta haiek guztiek Euskal Herriko zazpi probintziak sortu zituztela. Kristu aurretik 6.000 urte egin behar dugu atzera. Kantabriar mendikate eta Pirineoen arteko mendiegaletako bizilagunek euskeraz berba egiten eben garaietara. Kristo ondorengo lehenbiziko eta hirugarren mendeetan, aintzin euskara zeritzona, Garoñaraino zabaltzen zen iparraldetik, Andorraraino ekialdetik, Zaragozaraino hegoaldetik, eta Burgoseraino hegoekialdetik. Jatorri indoeuroparra ez duen hizkuntzetariko bata, eta hortik abiatuta, aditu eta idazle askok beste hizkuntza batzuekin erkatu dute, aidetasun edo antzekotasunen bat bilatu nahian. Ez dute euskara eta haien artean aidetasun garbirik aurkitu, beraz, euskararen jatorria ezezaguna zaigu oraindik. Lehenbiziko mendean, euskararen lurraldea egungoa baino zabalagoa zen. Ordukoak dira euskarazko lehenengo hitz idatziak, Akitaniako ilarrietan agertuak. 16. mendera arte hala ere, ez da euskara hutsez idatzitako lehenbiziko liburua argitaratuko. 19. mendean, euskal pizkundea delakoaren sorrera eta garapena gauzatu ziren. Garai hartan argitaratu zen lehenengo aldizkaria euskaraz. 1926 eta 1976 urteen bitartean, frankismoak euskara gogor jazarri zuen, batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan. Geroago, Koldo Zuazo ikertzaileak egingo zuen mapa linguistiko berrian, sei euskalki bereiztu ziren. Lapurtera, Behe-Nafarrera, Zuberera, Gipuzkera, Bizkaiera eta Nafarrera. Euskaltzaindiak, Euskararen Akademiak, hizkuntza normalizatzearen alde gogor ekin zuen. 1968 urtea. Arantzazuko biltzarra. Euskaltzaindiak, Euskara Batua izeneko erregistro idatzia onartu eta sustatzea erabaki zuen. Hizkuntzaren batasuna, Nafarroako, Gipuzkoako eta Lapurdiko euskalki nagusiekin egin zen. 1970ko hamarkada. Euskaldunek beren mintzaira berriz eskuratzeko mugimendua abiatzen dute. Hegoaldean lehen ikastolak sortzen dira, egan nahi baitu euskara hutsean ikasteko parada emaiten duten lehen eskolak. Euskal kulturaren aldeko mugimendua hasten da. Helduek euskara ikasteko helburuaz alfabetatze euskalduntze koordinakundea eratuko da. Ikastolen sarearekin batera, euskara hutsezko D ereduko eskola publikoa ere garatuko da. Euskara munduan zehar hedatzeko, informazio eta komunikazio teknologiak tresna aproposak direla ohartu gara. Gure aurrekoen lanaren ondorioa gara. Euskarak bizirik dirau eta izate berri honi eustea nahitezkoa da dugun altxorrik preziatuena mantentzeko, urrengo 6.000 urteetan iraunarazteko.